Herri akusazio gisa aritzea eskatu du Iruñeko udalak taldeko bortxaketa baten auzian. Kulturak 15.000 euroko diru laguntza deitu du zinema enpresa eta profesionalentzako. Feria, jaialdi zein ekitaldi profesionaletan parte hartzeak dituen gastuak ordaintzera bideratuko dira. Iruñeko hotelek eta landa ostatuek 100% gertuko okupazio izan dute aste zainduan. Hezkuntzak Nafarroko Antzerki Eskolarekin 2019rako hitzarmena sinatu du. Kirol entitateetarako diru laguntzetarako deia eginda. Denboraldi honetan izaera ez profesionaleko nazioko elite lehiaketa ofizialetan parte hartzagatik. Udalak 436.000 euro banatuko ditu. Nafarroko kutxaren auzia behin betiko artxibatu du Auzitegi Nazionalak. Apirilaren 24ko lerroburuak. Apirilaren 14an Jarautakaleko pisu batetan talde bortxaketa baten biktima izan zela salatu egin zuen emakume batek. Iruñeko udalak auzian herri akusazio gisa aritzea eskatu egin du. Herri akusazio gisa aritzea eskatu du Iruñeko udalak taldeko bortxaketa baten auzian. Jarauta-kaleko ustezko erasotzaileak aske dira. Epailaren aurrean deklaratu dutela jakinarazi du auzitegiak. Hainbat gizonek taldean bortxatu zutela salatu zuen emakume batek apirilaren 14an. Edari batean ezagutzen ez zuen sustantziaren bat bota ziotela azaldu zuen. Iruñeko bigarren instrukzio epaitegiak diligentziak hasi dituela baieztatu ondoren, herri akusazio gisa aritzeko eskaria aurkeztu du Iruñeko udalak. Ezoiko bozeramaileen batzordea bilduko da, gaur eraso gaitzesteko. Iruñeko mugimendu feministak elkartaratzera deitu du arratsaldean 6:30. Kultura departamentuak zinema enpresa eta profesionalei 15.000 euroko finantzazioa eskaintzeko deialdia egin du. Xedea, azoka, jaialdi eta ekitaldi profesionaletan parte hartzea diruz laguntzea da. Kultura departamentoak 15.000 euroko diru laguntza deitu du zinema enpresa eta profesionalentzako. Feria, jaialdi zein ekitaldi profesionaletan parte hartzeak dituen gastuak ordaintzera bideratuko dira. Kultura, kirola eta gazteria departamentoak 15.000 euroko diru laguntzak deitu ditu zinema enpresa eta profesionalek azoka, jaialdi zein ekitaldi profesionaletan Genera Zimena Exporta 2019 parte hartze gastuak ordaintzeko. Hala, jaso du, apirilaren 23an Nafarroko aldizkari ofizialean Ana Herrera kontseilariak argitaratutako foru aginduan. Aste santuan Iruñeko hotel eta landa ostatuak ia 100% bete egin dira. Iruñeko hotelek eta landa ostatuek 100% gertuko okupazioa izan dute aste santuan. Turista gehienak beste autonomi erkidego batzutatik etorri dira eta natura, kultura eta gastronomiari loturiko jarduerak eskatu dituzten nagusiki. Nafarroak 100% gertuko okupazioa lortu du aurtengo zain aste santuan, bai hiriburuko hoteletan, bai landa eremuko etxe apartamentu ostatu eta hoteletan ere. Jendearen etorrera handi hori jatetxetara eta natura, kultur eta gastronomiari loturiko esperientziatara ere edatu da. Arte dramatiko alorrean kalitatezko irakaskuntza artistikoa eskaintzeko helburuarekin, Hezkuntza Departamentuak Nafarroako Antzerki Eskolarekin hitzarmena sinatu egin du. Roberto Pérez Elorza hezkuntzako zuzendari orokorrak Nafarroko Antzerki Eskolako Amelia Gurutxarri ordezkariarekin hitzarmena sinatu du. Horren bidez, Hezkuntza Departamentoan Nafarroko Antzerki Eskolari 55.000 euroko diru laguntza emanen dio arte dramatikoaren alorrean heziketa ekintzak garatzeko. Hitzarmenak gainera Nafarroko Foru Erkidegoko sektore ezberdinei arte dramatikoak gerturatu eta ezagutarazteko ekintza desberdinak garatzea du helburu arte eszenikoa ezagutzera emanez. Bestelako ekintzen artean Nafarroko Antzerki Eskolak Nafarroko landa inguruneetan barna aurrentzako antzerki kanpaina ibiltaria egiten du eta arte dramatikoko oinarrizko zein hobekuntzarako ikastaroak eskaintzen dizkie irakaslei. 2016an Hezkuntzako Departamentuaren eta Nafarroko Antzerki Eskolaren artean elkarlanerako hitzarmen berria adostu zen, batetik eskolan eskaintzen diren ikastaroi laguntza emateko eta bestetik landa inguruneko ikaslei antzerkia gerturatzeko eskolako kanpainak sustatzeko.
Akordioan gainera hezkuntza departamentoren menpe dauden irakaslei oinarrizko zein hobekuntzarako ikastaroetan parte hartzeko aukera ere jaso da. Apirilaren 30 arte denboraldi honetan izaera ez profesionaleko nazioko elite lehiaketa ofizialetan parte hartu duten kirol entitateek diru laguntzak eskatu ahalko dituzte. Iruñeko udalak 426.000 euro bideratuko ditu argitaratu duen deialdi honetan. Iruñeko udalak diru laguntzetarako deialdia egin du. Iruñeko kirol entitatei zuzendua 2018-2019ko denboraldian nazioko elite lehiaketa ofizial ez profesionaletan maila absolutuan parte hartzeagatik laguntzak emateko. 436.000 euroko zuzkidura dago diru laguntzetarako. Eskaerak telematikoki aurkeztu behar dira Iruñeko udalaren egoitza elektronikoan. Diru laguntzen eskaera elektronikoa persona juridikoentzat izapidearen bidez. Eskabideak aurkezteko epea apirilaren 30ean amaituko da. Diru laguntzen helburu nagusia Iruñeko taldek eta kirolariek nazioko elite lehiaketa ofizial ez profesionaletan maila absolutuan parte hartzen laguntzea da, honako zio hauengatik. Iruñeko izena eta irudia Nafarrotik haratago eramatea. Maila goreneko lehiaketa kirol ofizialetan gizon zein emakume erreferenteak ikusaraztea. Kirola sustatze aldera eta hirian eragin ekonomiko eta turistiko izatea. Lehiaketak 2018ko irailaren 1etik 2019ko abuztuaren 31 arteko kirol denboraldian garatu behar dira. Urteko kirol denboraldia duten kiroletarako diruz lagunduko dira 2019ko urtarrilaren 1etik 2019ko abenduaren 31 bitarteko aldian egindakoak. Iazkoaren aldean deialdi honek dituen berritasunetako bat da bigarren ordainketa egin ondoren soberan dagoen dirua ere entitatei banatze ahalko zaiela gastu aurreikuspen doituagoa eta deialdiko gizarte irizpide berariazkoekin bat lan handiagoa egin dutenei. Halaber, beharrezkoa izango da herritarrendako argibide etiketa jakin batzuk sartzea jardueren berri ematen. Aurrez egindako udal ebaluazioarekin bat, kiroltasunaz, berdintasunaz, kirolera bideratzeaz eta integrazioaz bezain batean bestea beste. Izaera ez profesionaleko nazioko elite lehiaketa ofizialtzat hartuko dira estatuko ohiko liga ofizialak, beti ere kirol kontseilu gorenak profesionaltzat hartzen ez baditu. Kirol federazioek dagokien kiroleko 3 lehen maila absolutuetan antolatuak. Salbuespenez hauek ere hartuko dira aintzat. Espainiako txapelketa, kopa eta superkopa ofizial ez profesionalak eta maila absolutokoak. Beti ere aurreko puntuko ohiko ligetako eguteki ofizialaren atal batean txertatuta badaude. Azkenik izaera ez profesionaleko nazioko elite lehiaketa ofizialtzat hartuko dira diruz lagundutako taldek denboraldian egindako beste parte hartze batzuk ere. Beti ere ohiko liga ofizialean batean parte hartu badute, lehiaketak estatuko esparruan egiten badira eta Espainiako Kirol Federazioari dagokion egutegi ofizialak barne hartzen baditu. Maila absolututzat hauek joko dira senior mailako adintartea eta senior mailaren azpiko edo gaineko mailetik etorrita eta kirol bakoitzari dagokion federazio araudi ofizialarekin bat denboraldi jakin batean senior mailako taldeak osatzeko parte hartzen alduten kirolari kopuru mugatu eta murriztua. Deialdiak 2 lerrotan banatzen ditu aurrekontuak, 436.000 euroak. Alde batetik, kirol baten nazioko maila gorenean jardun eta 650.000 eurotik gorako aurrekontua duten talden artean 180.000 euro banatuko dira, eta bestetik deialdian diruz lagunduko diren gainontzeko talden artean 256.000 euro. Entitate onuradunek ezin izango dute inolaz ere aurkeztutako gasto aurrekontuaren 20% baino gehiago jaso. Lehian ari den nazioko mailaren araberako mugekin bat. Lagun daitezken gastuak hauek izango dira. Lehiaketan izen ematea lizentziak federazioko hainbat kuota eta arbitrajeak, kirol instalazioen alokairua, joan etorrietan ostatu hartzeak eta mantenuak eta joan etorriek beraiek eragindako gastuak. Kirolari dagozkion kirol material zuntzigarriak, kirol jantzia eta botikina,
kirol entitatearen kudeaketa eta administrazioa eta teknikari, entrenatzaile ordezkari eta fisioterapeuta alakori balitz, zein jokalariendako ordainsariak. Entitate bakoitzari emandako diru laguntzak deialdiaren oinarrietan ezarritako balorazio irizpide objektiboak izango ditu oinarri. Taldearen maila, sexu eta diruz lagun daiteken gastuaren mota aintzat hartuz ezarri dira ehunekoak. Jardueraren eragin soziala indartzen duten ekintzak ere aintzat hartuko zaizkie entitatei, berdintasunaren ingurukoak zein balio sozialen ingurukoak. Azkenik, diru laguntzan murrizketa zehaztu da, kirol esparruan administrazio ebazpen irmoren bidez ezarritako oso zehapen larriengatik. Nafarroko kutxaren auzia behin betiko artxibatu du Auzitegi Nazionalak. Ebatzi gabe geratzen zen azken zirrikitu judiziala da artxibatu duena Diario de Navarran jaso dutenaren arabera. Ikerketak iraun dituen 6 urteren ondoren epaileak kasua ixtea erabaki du. Ez dagoelakon irregulartasunik ikertu dituztenen artean leudeke banka zibikaren bursaratzea, Nafarroko kutxako zenbait eragiketa eta norbanakoen ondare eta kreditu. Hala 3. aldiz agindu du artxibatzea auzia 2013an zabaldu zenetik. Alde batetik, azaldu bezala, bursaratzearen ikerketa lana egin du epaitegiak eta oraingoan, irregulartasun zentzurik ikusi ez duenez, behin betiko itxi du auzi hori. Tartean ikertu dira Nafarroko gobernuko kargoek jaso zituzten dietak entitateari egin zitzaion ikuskatze lana, kontseilariei eta senitartekoei igorri zitzaizkien dietak, banka zibikaren fusioko kontuak bursaratzea, Nafarroko kutxako zenbait eragiketa eta gobernu buru izandako Miguel Sanzen ondarea, zein Enrique Goñi Kaneko presidentearena ere. Guztiak izan dira artxibatuak ez dituztelako irregulartasunik topatu kontuz taldeak zein UPyDek aurkeztutakoaren aritik. Mataza ugariren inguruan hitz egiten du atzo bertan Auzitegi Nazionalak igorritako ebazpenean eta besteak beste dieten ordainketan ere egiten du geldialdia. Nabarmendu du kasura Iruñako auzitegiak ikertu zuela. Deklaratzera deitu zituen Iruñako auzitegiko 3. instrukzioko salak Miguel Sanz presidente ordea, Álvaro Miranda ekonomi kontseilari izandakoa, Enrique Maia Iruñako alkate izandakoa eta Kaneko presidente izandako Enrique Goñere. 2013a hurbiltzearekin Yolanda Barzinaren deklarazioa beharrezkoa zela ere ebatzi zuen epaitegia, baina garai hartan Nafarroko gobernuko presidente zenez eta hortaz aforatua ez genuen halakorik ikusi. Prozedimentu horietan ez zuten irregulartasunik aurkitu eta horregatik auziaren artxibatzea eskatu zuten. Orain 6 urteren ondoren behin betiko itxi dute auzi hori ere. Eta beste kontu baten inguruan ere idatzi du Auzitegi Nazionalak. Badakizue parlamentuan ikerketa batzordea izan dela lanean azken hilabeteotan Nafarroko kutxaren desagertzean ardura izan zutenen bila. Hala bada, Nafarroko gobernua babesten duten 4 alderdiek ikerketa horren emaitzak igorri zituzten, baina epaileak ez du ondorio hoietan aipagarririk topatu. Orain arte ikertutakoari deus berririk ez du antzematen epaileak antza denez. Ondorio hoietan jasotakoak izan dira azken 6 urtetan ikertu dituen epaitegiak eta ez du zantzu edo datu berririk ikusi dokumentu hoietan. Hodei arteak goiz partean, arratsalde gau partean zerua lainotsu geratuko da eta ikaitzak joko du, baliteke txingorra ere botatzea. Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da bolada gogorrekin arratsaldean. Temperatura maximoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Ostegunean zerua lainotsu egongo da, goizean ostarteak, goizaldean zaparrada txikia botako ditu, arratsaldean ekaitza joko du. Hego-mendebaldeko haize bizia ibiliko da, arratsaldean tarteka mendebaldetik joko du. Temperatura minima gutxi igoko dira, maximoetan aldaketarik ez. Herri akusazio gisa aritzea eskatu du Iruñako udalak taldeko bortxaketa baten auzian.
Kulturak 15.000 euroko diru laguntza deitu du zinema enpresa eta profesionalentzako. Feria, jaialdi zein ekitaldi profesionaletan parte hartzeak dituen gastuak ordaintzera bideratuko dira. Iruñeko hotelek eta landa ostatuek 100%tik gertuko okupazio izan dute aste zainduan. Hezkuntzak Nafarroko Antzerki Eskolarekin 2019rako hitzarmena sinatu du. Kirol entitateetarako diru laguntzetarako deia eginda. Denboraldi honetan, izaera ez profesionaleko nazioko elite lehiaketa ofizialetan parte hartzagatik. Udalak 436.000 euro banatuko ditu. Nafarroko Kutxaren auzia behin betiko artxibatu du Auzitegi Nazionalak.